Bueno, hemen txegare Ordizin, Goierri erdialden, atzen dauket, azoka, honea tortzen hil nia asteazkenero, eta hemen txegosiko jugu, kozinatuko jugun, barazkik. Azoka hau nekazal eta baserritar kutsuko azoka bat deu, oso peri kompletoa dugu, eta oso gustokoa. Bueno, aspalditik dagoen, kokatuta dagoen azoka daukeu, 1512an herria erre, eta, bueno, garai hartako erreginak esan zuen, hemen azoka bat egin bartzela asteazkenero, eta bertako, bueno, baserritarrak etortzea aukera eman zien asteazkenero. Bi gertakizun garrantzitsu egon zian, Ordizian, bat izan zen trenaren etorriera, horren arira jendea gehiago etortzen hasi zen Ordiziko azokara, eta beste puntu oso garrantzitsua izan zen 1925 urte inguruan, estalkia jarri zitzaion plaza honi, eta horre eman zion beste kutsu bat, eta gaur egun ezagutzen dugun plaza mitiko hau da. Peri honen arira eta bueltan emankizun egiten dira, bat adibidez peri oso berezia egiten dena irailean, hor gaztaren enkantea, eta nik uste dut badula xarma peri honek, eta ezagutzen duzuenak ondo dakizu, eta ezagutzen ez dezutenak etorri mesedez. Bueno, Edurne, zemoz? Kaixo. Ondo? Ondo. Bueno, zenbat urtea ematen duzu etortzen, uste zuek familien helen hau etortzen zinetela? Bai, generazio, 1 urtetik gora etortzen gehala, baina ni astero etortzen ezela 2 urte. Peri etorriko zate, deno bezala, kotxea dala, furgonetea, baina garai baten, garai baten, astokin, oinez, aldapan beti gora, eta gero, uneaino, ordiziaino, eta txerrik eta denak, txerrikuma saltzea, txerrik, danetik. Astokin, etortzen ziren hemen astokalea esate ziren, eta astok lotute gote zielako. Importantena izatezen babarronak, arrautzak, eta lako, berdura gutxiko izatezen orduan, garai hartan. Zeo, eman berde sukaldatzeko, jarriazu, barazkitxo batzuk, gilarrak ikusteko tiarrak, gilarrak badozkezu, letxuk, azelga berrik badozkezu, berdek, eta... Jarriazu mesez, kilotxo bat gilarrak. Bat datoz nekazaritza tradizionaletik, eta orain ezagutu behar dugu nekazaritza berria, ekologikoa, eguneko produktu horren bila dabiltzan ekoizleak, eta, Iñaki, zemoz, kozinatzeko intentziokin hau, beraz, behar ditut materia berdian nik. Ontxe paratzen justu da trantzizio garaia ez da, negukoa bukatzen den aida edo bukatu da, eta udaberrikoa hasi da etortzen. Dauzket, adibidez, lehenengo tomate txerrik, hauek barruko edo eta oantxe hasi etortzen, bertako azenarioa. Hau baita barrukoa da kasu honetan. Oiarra hitzek. Eta, antzematen da bertako eta garaiko izatez, zaporea bastantez intentxo gaukitzen du. Gure kasu nola tratamentu kimikoek eta zer ez dauken, posible da garbitu eta azal eta guzti jatea. Dauket erremolatxa, eta gero dauzket letxukak 4 klase. Eta gaurkoz, listo, beste gauza guztik potitzuk ja. Unai jartzen. Honekin ikusteet zerbait jengo jaula. Nik uste bai. Bazkari ederra da bintzat. Esaiatzen behar Horla 6 euro. 6 euro. Azken postu datorri gea. Barazki eosi dugu, eta orain, nik usteet produktu interesgarri bat ikusi behar deula, dala Goierriko behi gazta. Hemen ez da bakarrik Idiazabalgo gazta egiten, baita gazta itzelak, behiarenak gaurkoan, Etxeberri Goikoa, horixe da, gure protagonistaren baserriaren izena, eta Olaberrian daude. Gazta mota diferente egiten ditugu, hemen adibidez ikusi daiteke ez, taulatxo bat, hau da pasta prensatuko gaztaia, gehien ezagutzen den behi gazta mota ez, gero egiten dugu beste gazta mota bat mami biguinekoa, badauka azalean ontxo berezi bat, kamenberti deitzen zaiona, eta azale eta guzti jaten da, oso kremosoa da. Gero gazta laktiko bat, ere bai, honek dauka azidotasun puntu bat geixo, eta gero azken boladan hasi gea baita ere gazta urdina egiten.
Gazta hau gazta onduagoa da, zapore potentexeagoa, gazta mota diferente die. Eta gero aparte daukagu gazta krema igurtzeko gazta eta gaztan bera ere bai. Kusketatxoa bartuko, Probatu, lasai. Probatu eta denoi erakutsiko dugu Goierriko produktuekin, barazkiekin eta Juditen da baserriko gaztekin egindako platerak itzelak aterako diela. Baserriaren izena eta Olaberrian daude. Gazta mota diferente egiten ditugu, hemen